Dagoeneko azaldu ditugu argistapen muntaila bat egiteko jakin behar diren teknikak eta erabilioi diren tresnak zein diren. Ez zena bakoitzak argistapen eta girotze berezia eskatzen duela ere esan dugu. Esate baterako, jai giroak egun eguzkitsua eskatzen du. Ileta batek berriz, egun goibela. Baina egoera dramatiko edo beldurrezkoa iradokitzeko nola argiztatuko dugu ez zena? edo gaua iradokitzeko, edo pertsonaia baten ibilbidea, kapitulu honetan argistatzeko teknika bereziak aztertuko ditugu. Lantegia atalean barrualdeko eszena bat argistatzeko prestatu behar den plangintza nola egin ikusiko dugu. argistatze bat errealista dela esaten dugu, argistatze horrek tokiko elementuak modu naturalean erakusten dituenean. Esate baterako, leiotik sartzen den argiak bakarrik argistatzen duen logela bat, edo logela bera lanpara txiki batek argistatua. Argistatze errealista lortzeko, argi gogorreko argi iturriak ekidin behar ditugu. Horretarako argia barreiatu egingo dugu gainazal zurietan argia errebotatuz argi leuna lortzeko. Hitz batean esanda, kontraste erlazio basua lortu behar dugu dekoratu osoan. Bitik bat inguruko kontraste erlazioa alegia eta atzeko argia erabiltzea erabakitzen badugu lanpara horrek ere potentzia txikikoa izan behar du. argiztatze errealista egiteko onako eskema honi jarraituko diogu. Alde batean, argi nagusia izango den fokuarekin argi leuna eratuko dugu. Haren argi izpizorta sabaian, pareta batean, edo gainasal islatzaile batean errebotatuz. Beste aldean, argi betegarria emango digun fokua kokatuko dugu. Horrek ere, argi leunekoa izan behar du argi lehun hori lortzeko hiru aukera dauzkagu. Potentzia txikiko foku bat erabiltzea, edo potentzia handiagoko foku bat erabiltzea haren argia iragaziz edo barreiatuz nahi dugun efektua lortzeko, edo fokua pertsonaiaren gandik urruntzea. Azkenik behar izan ez gero atzeko argia kokatuko dugu. Argi horrek ere leuna izan behar du. argistatze bat dramatikoa dela esaten dugu, argien kontraste erlazioa altua denean. Hau da, alde argien eta alde ilunen artean, alde haundia dagoenean. Argistatze dramatikoa egiteko ere, argi nagusia, argi betegarria eta atzeko argia erabiliko ditugu. Era horretan antolatutako argistatzeak, Hollywood estiloa deitzen den argazki estiloa ematen du argiztatze dramatikoaren helburua ez da efektu natural edo erreal bat lortzea, ez. Efektu dramatiko harrigarria lortzea, baizik. Eszena dramatikoetako kontraste erlazioa normalean irutik batekoa izaten da. Tentsioa, egonezina, tragedia edota misterioa iradokitzeko erabiltzen den argiztapena da. Argiztatze dramatikoa egiteko, onako eskema honi jarraituko diogu. Argi nagusia sortzeko potentzia handiko foku bat erabiliko dugu eta bideokameraren alde batean kokatuko. Beste aldean, argi betegarria sortzeko beste foku bat kokatuko dugu. Foku horren betekizuna, argi nagusiak eratutako itzalilunak argitzea da, baina beti ere kontraste erlazioa altu edukiz. Azkenik, pertsonaiaren atzealdean, goian, atzeko argia kokatuko dugu. Atzeko argiak potentzia undikoa izan behar du pertsonaiaren hilean eta sorbaldetan distirak sortzeko. Argistapen melodramatikoa gune argien eta ilunen artean kontraste erlazio altua duenari deritzo. Era horretako argistapenetan kontraste erlazioa oso altua izaten da. Lautik batekoa gehienetan eta tentsioa hundiko eta beldurrezko eszenak argistatzeko erabiltzen da. Argistatze dramatikoa egiteko ere, argi nagusia, argi betegarria eta atzeko argia erabiliko ditugu. Baina profesionalek diote, argistatze melodramatiko on bat egiteko arau guztiak hautsi behar direla. Beste modu batera esan da, pertsonaiak ez dira erakutsi behar goitik behara argistatuta. Dena argi eta garbi ikusten den dekoratuan. Ez. Egin behar dena zera da, Pertsonaia argiuneak eta itzalak oso kontrastaturik dauden dekoratu batean jarri, haren etxaiak abantala dutela iradokitzeko. Horrela egindako argistapenak pertsonaiaarengan zalantzak sortzen ditu eta ikuslearengan beldurra. Ikusten duzuen bezala, ez dago argistatzen melodramatikoa antolatzeko eskema orokorrik bai ordea kontuan hartu behar diren hainbat gomendio. Bi adibide aztertuz emango dizkizuet gomendio horiek. Ikus dezagun. <coughs> Argistatzen melodramatikoa lortzeko argi gogorreko fokuak erabiliko ditugu. Argi izpi sorta estuena emateko moduan jarrita. Argi nagusia pertsonaia behetik gora argiztatzeko moduan kokatuko dugu, haren burua baino basuago, alegia. Argi betegarria beste aldean kokatuko dugu, nagusia baino altuago, ark sortutako itzala argitzeko helburuz. baina kontraste erlazioa lautik batean mantenduz. Atzeko argia, argi nagusiaren aldean kokatuko dugu, pertsonaiaren saietxaldera zuzenduta, ondoan itzal garbiak sortzeko. dekoratuko mai baten gainean jarritako lanpara bat ere erabil dezakegu argi nagusi gisa. Horretarako lanpararen ampulua potentzia handiko anpulu batez ordezkatuko dugu. Hori bai, kontuan izan instalazio elektrikoaren gehienezko potentzia. Horrezaz gain, potentzia handiko beste foku batez mai gaina erasotzen duten eguzkiaren argi izpiak irudikatuko ditugu argi horrek pertsonaia behetik gora argiztatuko du, mai gainean errebotatu ostean. Irudiek argi eta garbi ikusten ez diren eta argi sorta arraroz inguratutako bi pertsonaia erakusten digute.